Ez dut uste, ez, azkenian, ba, misterra bere desizio hartu da, baina badaki hemen azken gogun dela arte lanen biharko gola, eta guk oso inklikaute ikusten dugu, helburu hori lortzeko intentzioakin, eta nik uste ekipoa zentrauta dagoela, eta ez dut uste eskusa bezala erabili altandik ez. Bai, ez, pertsonalki pentsatze dut urteko partidua dela, gauza asko gatik ez, azkenian jokatzen geran guztixea gatik, azken, etxian jokatzen duen azkenengo partidua gatik, eta ba, Real Madrid bezalako ekipo baten kontra jolazte gulako ez. Uste egun politxa dela, Real Sale guztientzat, eta bueno, itxura hori daka, no, eta beteko ala, eta bintzat gogu askokin gaude gu, ba, egun altzeko ez. Bueno, klaro da hona da, azkenian Real Madrid bat, ba, ikusita de berain ekipuan jokalari zema minutu jolaztu itxuben da, zema partio jolaztu itxuben da, jakin da, ba, urte bukaeran selezioko partioa itxubela, ba, suposatzen ez diela etorriko, ba, gu besteko motivazio horrekin ez, baina jakin da ere berain suplentiak, ba, munduko ekipo geixenetan titular izango ziala ez. Baina, klaro da hona da, ba, guk demostro beha gula, ba, gu dakaun joku gogua eta beraien ba, kalidade hori komplementa horrekin ez. Bueno, sensazio beti egoten dira ez, bestetik ere bai pentsaulek edebe, ba, guk granarari ere bai senti horretan, ba, bultza hori mandaldi izan dugu diogola ez. Ni uste ekipua berez profesionala diala eta kasu honetan Madrilek dakaen ospiagatik ja irabaztera erten bihala, dauden jokalariak ikusita ez, azkenean independen temporadia ikusita sentitzen dut ba, afiziokiko deudan daudela eta obligauta daudela irabaztea, ziken pentsatze dut oso zaila jarriko egutela. Asko ez, azkenian guk tentzio baino gehiago da motivazioa, ez guk bakigu partido birabazin behar dugula, irabaztea erten behar gara, jakin da Madrien kontra jolazten dugula, baina irabaztea erten behar gara, eta sensazioa gau Valentzia bi partioak irabazi behar dituela, ez, azike guk ere bisak irabazi behar izango ditugu, azike lehenengo partioa Madrien kontra da etxian, da jakin da Madri dala, gu motibata gaude irabazteko intentzioak.